diozu zaurietan musu zer zean zumina egia zurrari egia aurrera altsasu Zageno izanen dugun bizi grinen Ez bagenu arnasi haio ez baginen Ez da gende kalean, azaldu ez balira Ez balit borobila, munduko norbila Utziko bagenio, bat izateari Ez gendek ez sekula, batera kantari Neguak ernaldu du, aritzen herria Nezoratu da horren, oparo urria Tera diozu zaurietan
Arratsaldeon eta ongi etorri denei gaurkoan Elizondoko plaza honetarat. Nahiko ginuen asmentan hemen ibili ditugun dantzak ez izatea salatu behar izateko dantzak, baizik eta harrera bat, ongi etorri bat egiteko dantza, eta Altsasuko gazteok beren herrian lasai, gustora, lagun artean, familia artean daudela agertzeko, erakusteko dantzak. Baina ez da hori kasua, eta gaurkoan unat bidegabekeria bat salatzera torri gara, eta Altsasuko herritarrei laguntza eta babesa ematera ere bai. Gure herriak etengabeko salbuespen egoera bizi du. Eta Altsasuko gazteekin pasatzen ari dena hori bera da. Etengabeko salbuespen legedi baten bertze erakusgarri bat. Eta ez da nahikoa. Zeren Altsasukoan bidegabekeria honitz azaleratzen baitira aldi berean. Beren lurraldeko epaitegi batean, epaitu beharrean, gutxienezko logika demokratiko batek erranen luken bezala, lurraldetik atera eta Madrilera teramanen lituzke. Behin-behineko espetxealdian berriz urte oso bat dagoeneko iduki. Eta nork epaituko eta Guardia Zibil batekin ezkonduri dagoen epaile batek epaituko. Hau salbuespena ezpada, salbuespena zer den ez dakigu. Baina hemen bermeak zein diren garbi dago, bermeak gutxi direla. Etengabeko salbuespena aipatu dugu, eta aste hau horren erakusgarria izan da. Orai egun gutxi jakin izan bai ginuen, Puerto Iru espetxean Xabier Rey euskal preso politikoa hilik agertu zela. Salbuespen legedi baten emaitza bezala, bere herritik urrunduta, muturreko bakartasun egoeran, eta horrelako egoera ezin jasanezkoetan. Eta horren emaitza, denok ezagutu dugun emaitza hori. Erran bezala, salbuespeneko egoera etengabeko batean bizi gara. Salbuespen egoera horren barnean gaur jakin dugu, Kabakas auzian, Kabakas epaituko duen epaileak ere, ertzainen domina bat jasoa dela, eta nolazpait ere beti edo zenbaitzutan bederen alde baterat maingu erren egiten duela. Justizia eskatzen duguna, denekin modu berean jokatzea. Justizia bat argia, garbia izanen dena. Eta garbi dago justizia hori ez dela izaten okupatutako estado batek emanen diguna. Okupatutakoa bai, salbuespen legedi hau horren erakusgarria baita. Eta bereziki, gaur den egunean oino jasaten dugun presentzia poliziala itogarria eta jasangaitza delakoz. Europako polizia tasarik handiena jasaten dugun herria baikara. Eta beraz, egoera hontan eta horrelako momentuak ailegatzen direlaik, elkartasuna, antolakuntza, elkarri babesa ematea bertzerik ez dago. Eta beraz, Altsasuarrek abiatu duten ekimen hau, Nafarroko lurralde osoan barna, elkartasuna biltzeko, aldi berean bizitzen ari diren bidegabekeria hau salatzeko, hori da gelitzen zaiguna egitea. Elkartu, elkarri beroa eman, babesa eman, salatu, eta elkar laguntza horrekin aitzinerat egin, bidea aitzinerat egin, eta egoeraok, bidegabekeriok iraultzea lortu. Horiek erranik, gaurkoan protagonista Altsasuarrak dira, Altsasuko herria, eta gehiago gabe, zuendako da hitza. Bueno, zerrik asko gure partetik, gurasoen partetik, eta, hemen ikusten den berotasunarengatik, eskerrik asko txisturari, dantzaria, zapantzarrak eta Elizondo herriari edo Baztan herriari. Arratsaldeon, hemen bildu zareten guztioi. Komunikabideen izendatutako Altsasu kasuenengatik auziperatutakoen gurasoa gara. Lehenik eta behin, eta beti bezala, gure eskerra beroena mundu guztiari. Altsasun eta Leizan, Elizondoz, Baztan, kasu honetan parte hartu duen guztiei. Mobilizazioa erraldoi hau aurrera atera ahal izateko
ordu asko sartu dituztelarik. Gure gainean, erori zaigun zama hau jasan ahal izateko behar dugun indarra zaretela adierazi nahi dizuegu. Guztioi begirunea, ziurtasuna eta konfidantza merezi dugula uste dugu. Gure seme alabei uko egin ditena hain zuzen ere eta horrez gainean askatasuna, itxaropena eta etorkizuna. Bira honetan gure kasua sartzen dugu eta gainera zera esan nahi dizuegu. Ezin dugu jasan horrenbeste injustizia, horrenbeste bidegabekeria eta gainera erakusten diguten elkartasuna zigortuta izatea. Gure hiru seme presonaldi prebentiboa daude, FIES erregimenpean, urrunduta eta sakabanatuta. Ez da justizia eskatzen dugu. Eskatzen diren espetxe zigorrak, 8 gazte hauek etorkizunari uko egiten diote. Ez da justizia eskatzen dugu. Errugabetasun presuntzio ukatzen digute, ez da justizia eskatzen dugu. Aurkeztutako frogak eta lekukoak errefusatuak izan direla, epaiketaren aurrean gutxieneko bermeak urratua ikusten ditugu. Ez da justizia, ez da justua. Justizia eskatzen dugu. Gure seme alabak ez ziren inoiz atxilotuta, eramanda eta espetxeratuta izan behar. Horrexegatik justizia eskatzen dugu. Gure seme alabak maite ditugulako, horrexegatik ere justizia eskatzen dugu. Sistema batean bizi nahi dugu, zeinetan denondako bermatua izango genuen justizia hori eskatzen dugu, eta gaur horixe eskatzen ari gara. Gizarteak behar duen justizia, eta guri lapurtu diguten justizia hori da eskatzen ari garena gaur eta datorren apirilaren 14an. 15 hilabete hauetan, hain oinarrizkoa den eskaera hau gure aldarrikapena izan da. Gaurkoan, joaleekin batera oihu hau aldarrikatu dugu eta oihu hau 4 haizetara zabaldu dugu. Laster, Madrilera iritsiko den esperantzarekin. Zeinetan, impunitate osoz jokatzen duen sistemaren kontrako oihu hau da Madrilera eramango duguna zuei esker. Ez dugu amore emango, aurrera segituko dugu. Injustizia baten biktimak gara. Mendekua eta endekatutako interesen menpe gaude. Horregatik, ezin gara geldirik geratu. Inoiz baino zenago esango dugu Iruñean, gaur Elizondon egin dugun bezalaxe, datorren apirilaren 14an larunbatarekin arratsaldeko 5:00 Golen zinemetako sarreran, hortik izango du irtenbidea manifestazio jendetsua. Zuek guztiok gonbidatuak zaudete. Ez baita posible, ez dalako posible hau guztia egia izatea, eta justizia nahi dugulako guztiak gonbidatuak zaudete datorren apirilaren 14arako. Eta orain, deno batera, oihu gogor bat egingo dugu ea entzuten duten etxen beharrekoek. Adur, Jokin, Oian, etxean nahi zaituztegu. Jokin, Adur, Oian, kalean ikusi nahi zaituztegu. Ja! Oian, Jokin, Adur, altzazu nahi zaituztegu. Ja! Altzazuko azte!
Arratsaldeon, bazan. Hemen tokatzen zait Azazu Martxan izenean, lan taldeen izenean, etapa hontan antolatu diren edo gauzatzen ari diren ekitaldi batzuk edo gehienak edo horietako batzuk. Lehenik eta behin eskerrak eman bazan herriari, baita lan talde honetan parte hartu ari diren guztiei eta nola ez, bazkari goxo hori prestatu duten guztiei. Mil esker benetan. Esan oso babestua zikitzen garela zuen artean. Bigarrenik, ozenki aipatu injustizia eta otsoaren kontra aita eta amaren etxeak defenditzen jarraituko dugula. Eta azkenik, egun eta hemen argi eta garbi gelditu dela, etorkizuna eraikitzea posible eta beharrezko dela elkartasunaren eskutik. Gora zuek! Bueno, ja hau pasondonen, eskertzen zaituztegu berriro gure aldetikan, baztan herriari, berri osoari, eta bueno, dakizuenez hor akupetan material salmenta dago, eta gero sinaduraren bilketa baitere jarri dugun bai bat, babesa bezala izateko. Eskerrik asko, dia esker, eta bueno, espero dugu Iruñan 14an elkarre ikustea. Vale, animo. Altsazukoa! Askatu! Altsazukoa! Askatu! Altsazukoa! Askatu! Eta azken oharra, esaten digute, bai antolakuntzatik, 7:00 alde egingo dugula bera aldera. Eskerrik asko guztioi, bihotzez. Mil esker.
herrian Desolatu da horren oparo urria Txarrelari honena Atera diozu zaurietan musu Zer zean zu minari aurpegia Zurrari egia Horrela altxasu Horrela altxasu Horrela altxasu Zurrari egia Horrela altxasu Horrelari honena Atera diozu zaurietan musu Zer zean zu minari aurpegia Zurrari egia Aurrera altxasu